Bialdi Sayatunais, Joku jolasten eta grabatzen, nola jolasten un, baino ez lortu, ea irugarren honetan. Hau kopanito All-Star Soccer da. Gaur ikusiet gamerauntziaren telegramean itzuli euskarara itzulia izan dela eta esan da probatuko et futbol joku bat euskarara itzulia pues ba bauka bere zea eta hori hasi naiz probatzen. Lehenengo partida bastante eskasa egin dut, baina soinu ez da, oso soinu bakarrik grabatu da. Bigarren partida hobegoa egin dut, baina irudia fijo gelditu da. Eta orain, hirugarren saiakera, ea zemuz di joan. Ba hori, nahiko visualki nahiko joku simplea da ikusten dituzu figurak eta. Joku honen grazia printzipioz da irakurri etenagatik. Ez dala jokalariek ez daukatela estatistikarik, osea zuzea ona edo zuzea txarra eta horren arabera jokalariek izango dira onak edo txarra. Eta ez txarra. Orduan, bueno, hasi naiz, hasi berritik, hasi berrien mailatik, osea, maila bajuena, eta jungo naiz igotzen gero. Partiak irabaziala eta txapuiketak irabaziala, desblokeatu egiten dira, talde berriak, eta orduan, ba, baduka hainbat partia botatzeko moduko ez, bueno, motivazioa ematen dizu hainbat partia botatzeko. Vale, pues hori da. Pixka guzti, orain pixka bat ardatukoet jokatzen zen nahi dut aseguratu benetan mugimendua dagoela, vale? Orduan, bueno, Oceania Copa, vale, ematen du bai joala, vale? Oceania Copa dago hemen. Oceania Copa bost partido dia, vale? Eta mo berez hau eta ja Pacificoko ligan nindoan, baina hori, suponeza ziratik, vale? Oceania Copa bost partido dia eta irabazita desblokatzen duzu Pacificoko Liga, ja desblokatu dena eta hori irabazita desblokatuko zu zakizzer eta horrela dijo asunto. Hau offline, ne? Gero online jokatzeko aukera duka. Vale? Vale, printzipioz eta bakarrik printzipioz. Momentuz ondo joa ikusiko dugu aber irauten duen, vale? Bueno, vale. Ba berriz hasiri emango diot eta hasi berria eta Filipinak porque Filipinekin jolasten egon eta pues ya está. Vale. Orain A ver, zeo zer lortu deten. Que beldurra asko ematen dit ikusteak ezetz. Vale, hemen badirudi baietz. Momentuz, badirudi baietz. Vale. Hasierako pantaila hori lehen komentatu duten bezala. Ez daukat bat ere argi zer dan, ez dakit zein da bere helburua eta ze ezerrez.
Vale, nire taldea urdinena da, vale? Esango nuke, nahiko segurtasun handiarekin maila hau baino gehiago daukatela ia. Zen, bueno, ia partida batzu jokatu ditut. Orduan, pues bueno, hasierako partidak pixkat aspergarriak izan daitezke. Vale. Hainbat tiro egiteko modu daude. Hainbat tiro egiteko modu daude, hori da ikusia daukadenagatik hoberena. Zen, bueno, hasieran beste tiro mota bat erabiltzen nun eta lehenengo partida 0-0 bukatu dut super frustratuta. Ez nulako ulertzen nola kristo sartzen gola hemen. Guain jo beto hori. Volumena jetxiko diot honi. Albaet. Zen. Ez da. Oso, ez da oso txegina. A ber, hola. Osa, volumena jetxi diot. Kasko di, ez. Berez, jokoan, entzun beharko litzake berdin. Norbaitek ikusten badu eta esaten badit ondo entzuten den edo ez, oso beto. Vale, printzipioz ondo dihoa, a ber, entzungo eta a ber ondo entzuten den. Vale. Ezakit oso ondo musika entzuten da, baina nire atxo entzuten da. Bale. Norbaitek nahi badu, hau estimen dago, joko hau estimen dago, eta ditzen da... Joder, ez nahi zogoratzen nola ditzen da. Deitzen da... No? Etxen. Begiratu ingoet. Deitzen da kopanito, bai, hori da. Eta... azpi... Ui. Azpi tituluak esan behar nuntzen, nik azpi tituluak askotan nite ditut. Ez... hori, itzulpena dago... oianguren.com webean, oianguren, oih, anguren, vale? Eta... itekena da gehin bera untxian, ezakit. Nik ikusi telegramean, baitare, telegramean bali mazabete, pues hor ikusitako ze. Eta nahiko horrexea da, oza... ez dakit... uste egin nula noiz bait, joku ultrazarren batekin, baino hori ez gehi egirekin. Eta ba nahiko horrezi izan da. Egita. Eta horrela, pues, jolastu zakezue joku batera nahiko txukuna euskaraz. Vale. Ah, bueno. Casualitatez Twitterren jarraitzen banazu, kasualitate handia izan behar dula. Lehenengo hau ikusteak eta gero, lehenengo hau ikusten egotea, eta gero Twitterren jarraitzea. Pues jakingo zue, ibili naizela
trasteatzen audio kontuekin eta tarduan ibili naiz konfigurazio pila bat aldatzen eta ez daukat momentu honetan inolako segurtasunik gauzak egiterakoan hori ea ondo ateratzen nahi dian edo gaineuketen gau parte honekin bi aldiz atera zaitela gaizki me bueno ay. Oain pixkat soso dago hau zen claro, es que partidau 5.000 aldiz jolaz no, 5.000 aldiz baina bi aldiz jolaz hirugarren aldiz jolaz tenen zailtasuna igo behar diot ai, ez dakit iritsi bai, iristen ez ondo, ondo zailtasuna igo behar diot laizter bai, hain dik ez diot igo. Es que ez zait grazioso iruditzen. Bueno, ez zitzen grazioso iruditzen. Denbora guztian galtzen hastea. Zen, joku batzuta jolasten dut. Zeintzutan ez eten inoiz ezer honik lortzen. Eta ez zait divertigarria iruditzen. Ez ja jolasteko keza. Uah, hau sortu ingoit. Ez. Ba, ez zait divertigarri ikusten ikusteko, denbora, pertsona bat denbora guztian gauza gaizki egiten ikustea. Eta orduan, nahiagoet, joku ontara ez etela, inoiz jolastu gaur arte, hasi, hori, gaizki jolasten. Osa, gaizki jolasten, ez, maila bat joan zen. Ai, eta hori ba, gero jun, nola ulertu daukatenagatik, eta berriz diot, ulertu daukatenagatik, porque ez, da, ez nago seguro, eta igual ez. Ulertu daukatenagatik, zailtasunaren arabera dijoaz desblokeoa, orduan, geroz eta zailtasun handiagoa horrekin jolastu, pues, desblokeoak hobeagoak edo izango dira. Ez dakit hobeagoak, baina bueno, ezberdinak. Ulertzen dutenagatik ezberdinak. Eta orduan, pues nere teoria da progresio bat logikoa dela, zen jungo zea desblokeatzen, pues gauza gehiago eta hobeak. Eta ni teoria horrekin nago jolasten. Orain ez dakit. Zentzua dakan ez. Aher berriz behiratuko ez aseguratzeko bale? Bale, printzipioz ondo dago asuntoa ia. Eta printzipioz ontan bai hirugarrenean ja ondo grabatuko ez. Partia luzena bi orduko hain dut. Eta hori itxin naiz. Ozeaniako ligara edo olako izanen bat zeukan. Eta orduan, pues, hortik aurre aia ez dakit ze espira diteken. Bale. Lorpen desintegi nahiz desblokeatzen, eta horrek esan nahi du... Es que nere teoria, orain dela gutxi kontatu izuden teoria, dago bastante oinarritua lorpenetan. Zer lorpena... kategoriak hau, osea... brontzezko lorpen desinte lortu ditut, eta orduan...
ulertzen dut lor brontzezkoak diala maila bajoan hau lako ezakitu. Esnukereko joku badakat eta esnukereko jokuan hola dijo asunto. Zailtasuna igo ezean ez ez digotzen lorpenen kalitatea o bueno, dana lako. Guaiongo zan noain hau euskeratu dela komunitate bat sortzea honen inguruan eta oain derrepente euskal iztun pila bat egotea jolaztean jokuntara. Vale, barrura. Bueno. Orain nahiko errezantzea hainez jolasten. Eta hori, honek etentxio esintek entzaitu, osea. Orain hau kasi jolastu behar delako. Aurrea goiristeko, baino ez. Ez izortzen tentsioa. Uste toi, nire jokoa nik uste dela. Nik uste bastante transparentea dela nire jokoa normalean. Osa, ideik ezakatenean oso argi ikusten da ezakatela idearik, eta ezakatenean kontzentrazioa ere uste oso argi ikusten dela hori. Bai, barrua. Ez dakit esan deten, ez dakitzen hori, enbat aldiz hasi naiz, orduan ez daukat, ez nago seguru uste esan deten ze partidatan. Baina, baude, super, ez dakit zer. Supertiro antzeko, edo, zakit, ez nahi goatzen nola, baino, super gauza batzuk, bale? Bueno. Eta neri dukatzetait, zakit ikusten zuen orgoian, imana. Eta imana bastante praktikoa da, ba, baleia dukanean norbaitek, eta arrisku egoera baten dagonean, zure gana ekartzeko baloia, eta berreik entzun diozu arrisku egoera. Adibidez, kornerretan erabili izan dut eta bastante guai dago, zen kornerra... Bo, nik ezakit kornerrak botatzen hori nikan, eh? Baina, oza, kornerretan arriskoa sortzen zen, eh? Baina, printzipioz, arrisku egora sort da diteke, hor. Eta hori, eta kentzen diozu eta zukartzen zu eta jo, hori oso guai dago. Jakin behar da, noiz erabili. Ni hori Xboxeko mandorekin nahiz jolasten eta LT botoiarekin egiten da. Barkatu lehen partietan bereziki hainbat gauza errepikatzen baitut, eh? Eske esan ditut gauza ezberdinak
hau da hirugarren saiakera. Usted dala saiakera onaia. Hau baietz. Baina hori, hirugarren saiakera. Eta esan ditutain bat gauza, abira horrera bilet, adibidez, inbana. Eta ezakit zer esan deten noiz. Tardun pos barkatu. Osea, grabaketa berdinean, bi aldiz esan badet zerbait. Ai, oi, pena da. Vale. Hori ere izan da, eske ez da supertiroa, ez da, ez da bakarrik erasorako. Batzutan defentsarako da, hor erabili du baloiak entzeko. Eta bon, kornerren erabili ezak ez urtarako. Bale, barrura. Hasi naiz. Hasi naiz jolasten. Jakin gabe. Bua! Bua! Oi, kriston goltzarra, eh? Pues hori. Hasi naiz jolasten idearik eduki gabe eta noa pixkanaka pixkanaka jolasten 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 gauzak ikasten. Orduan alde horretatik ere progresioaren ideia pues ondo datorkit. Ez naiz izaten normalean bereziki kompetitiboa. Oh, oh, lehen lortu dut, eta bigarren aldiz grabatetan ere lortu dut, eta uste ontan ez, etela, ez nula lortu orain dik. Hau, gifa sortuko dut. Gifa sort daiteke. Ai, bueno, berdin dut. Borratu indet, berdin dut. Ba hori, kriston grazia iteit gola hola sartzeak. Osa, baloiak entzak jongo bat zina bezala, baino barrura. Bai, gustatzen zait. A ber. Ba, nea, nahiak ez dauka Steam. Eta normalean golf, osea, golf, futbol jokuak, beakin jolastik. Golf jokuak ere. Ia, esan, baino ez dauk kontu da. Ba, oi. Beakin jokatu ditut, eta gehi esan, segurazki joku ontara, desinte jolastu dalko genuke. Baina, bakizu da. Ezin elkarrikus, itarrilo guzturi. Asi que, aste bat zuzu behintzat. Ezin godu izan. Bale. Ez zaigu gustatzen asko dezakitori aldatu daiteken. Ez zaigu gustatzen asko letra. Osea, letra irakurtzeko a ber, igual oitza, osea, igual oitzen za ta listo baino. Baina hola printzipioz irakurtzeko rollo ba. Vale.
Vale. Saiatuko naiz hurrengo egunetan. Bueno, saiatuko naiz. Claro, hau izan da feliengatik. Egia esan. Bia, saiatuko naiz hurrengo egunetan edo egingo hurrengo egunetan goizago jolastu. Zen jo, por gracia gehiago. Jendearekin jolastu zakezu. Jendearekin hitz egin dezakezu. Zen honek badu online jolasteko aukera. Eta horrek bere grazia ukezake. Ai! Ah! Ez. Eman diot paseari. Benetan, tentsio gabe jolasten bat partido bat notatzen da exagerazio bat. Oh. Ba, cornerrak jakin nahiko nuke nola bota. Vale, pues ahora es. Lehen hasieran hasi naizenean jolasten botatzen dituen kriston baloi pila kanpora oso modu absurdoan orain hori ekin dut behintzat. Eta hori ona da. Gero Ozeaniarekin bukatuta gero segurazki Hego Amerika jolastuko dut. Segun, oso nire teoria konfirmatzen balin bada, zen niri Argentinekin jokatzen gustatzen zait. Argentina edo Irlanda. Hori esan. Eta, oso ez. Zen nahi, ez jokalari ingatik. Eta... Gustatuko litzake horiek desblokeatu ahal izatea. Baina, joan behar naiz deskurritzen ea desblokeoak zerikusia dakan horrekin edo ez. Zen igual ez daka zerikusirik. Eta igual desblokeatzen da, porque si, ez dakit, eske ez dakit oso ondo. Ze kriterio jarraitzen duten desblokeatzeko. Vale, hola. Nahiko goltzatarra izan da egia esan, baino, bueno. Ahí. Bueno.
Bihar segurazki jolastuko dut maila altuago batean. Zen horrek ere emango dit. Bueno, a ver. Porque... Sentitzen balin bat super... On, osea, ezberdintasun oso handia dagoela eta super gaizki jokatzen dutela edo hori sentitzen dutela ezakit. Oso divertigarri izangoan. Baina... Baina, nik uste hau baino pixka zailago jolasten hobeto, osea, divert... Politiagoa izango dela, bai jokatzeko eta bai ikusteko. Jo, benetan. Jun behar naiz ikasten hobeto, nola dian... hori. Alboko sakeak eta kornerak, porque eske... Ez dakit bat onda indeten. Ai! Ah, ze pena. Zokan kasi amulurik. Oso nere estiloa da, egotea beti baloia dagoen lekuan ez beste puntan norbait lurrera botatzen baloia kentzeko movimendu egiten. Ah, ze ona, bale. Ah, baino nere egiten dit. Nik uste nun bestarien bartziola. A ber, nik uste nun horren ideia zela bestari egitea, ez nari egitea, eh? Bai, bueno. Pues ez ba beste remedio hori, pues hori. A ber, berriz probatukoet. Aseguratzeko, oraindik jarraitzen dula ondo. Vale, principios, bai. Bai, pues aurrea. A ver, nik uste... Bueno, okertu daiteke, bai. Okertu daiteke. Ez. Ah. Ze pena. Boa, uste musika jetxietela bueno, guztiz. Ez exagerazio bat esan behar nun, baina ustak guztiz. A ber, alde batetik lasai garria, eh? Porque musika esan munduko goze agradablena. Uztet musika zala, eh? Baina, bazion zerbait soinuren bat ez itzen gustatzen ez erraz. Vale. Ah. Ah, oh, benetan. Bueno. Pues vale. Bai ez? Vale, ondo.
Barua. Vale, bueno. Pues vamos. Uf. Ay, mamá, ay, mamá, no sos. No sos. Es Benetton. Ah. Oh. Joder. Hoy se entra tu gobanengo. Pero te enchigo Bigol. Benetton Bigol. Joder, orain remontatuta rollo guzti egin behar dut. Har, printzipioz arazoi gabe egin beharko nukela, baina... Hemen empatatuta, vale, osea, berdinketa bat egongo balitz, urrezko gola dago. Eta urrezko gola, pues da, pues berdinketa badago, ba, gola sartze duenak, osea, behin laro gita mar minutu abukatuta, gola sartze duena, dala sailkatzen dena. Eta gola sartu arte, pues jolazten. Gaine hemen ez dago normalen deskanso egotea, baina hemen ez dago deskanso. Así que... ¡Ah! ¡Oh! ¡Oh, verán tú! Jo, benetan, ¿eh? Oain, larritu te bilu barnez. Así berriaken. Gañao. Uno. Venga. Una porque... Beste... Goikoetxea horrek... Kriston pila molestatzen du. Hala, kornerra, regalatuta. Ba, komplikatu intza eta asuntoa. A ber, ez da mega komplikazioa oraindik, baino. Ai, hor pasatu behar nion. Goikoari. Vale, bai, ya está. Bai, ya está, bain mantente izango litzake, baino, vale. Zailena, mo zailena. Inda. Ez que, pixkat kutra zailena esatea zaudenean maila bajuenean, baina... Ba, remontatzea, ez azkenean. Zan helburua. Eta momentuz,
remontada. Ahí. Vale. Vale, ya denbora gutxi dago. Dena gerta daiteke, baino printzipioz. Oh, joder, nengon tiroa prestatzen. Hoy frustrante, vale. Ah, finalea sailkatu naiz. Ondo. Xa berra, txarren nintzen ere irazinet, ezan ere ez. Irazi... Ez du lertu, baina ustez jartzen zula. Irazi kopa supermugimendurik erabili gabe. Vale. Hori berez nahiko faktible izango litzateke. Ni noa naiz a todo esto. Vale. Beste aldea naiz, eh? Ados. Osa, ondo nindala. Ahí, Benedán. Vale. Vale, barro. Vale. Ay. Vale. Partida erronka es ezakit zertarako balio duen. Eukiko, bere... Zentu... Ala, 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 ala! Gainean ere taldeko bi izan dira. Eukiko zentzua, baino... Baina ezakit zertarako. Hor, faliatuet aldi batzutan ja. Oh, ze pena. Osea, badao tiro bat, zeinan porteroa galditzen dan, osea, porteroari ematen dio, eta porteroa galditzen da lurrean. Eta balin bokazu jokalari bat gertu, Bale, moka zu jokalari bat agertu, hor daukazu gola, kasi segurua. Bueno, pues, nik faliatu eta inbatetan. Eta hori...
hobetu behar dut. Zen maila honetan ez, baino aurrago jokatzen zu, oza, urrengo mailetan, ba, garrantzitsu izango segura eski. Vale, barroa. Barroa, barroa. Vale. Ba, printzipio zerronko ondoi naiz betetzen, ez? Esan nuke. Osa, ez dut uste... ez dut uste... Utsa indeten, nik momentuz. Zenka, ulertzen de, oza, ulertzen deten agatik, utsa egite bakarrakin ja, ez ez ulertzen erronka. Hori, adibidez, zan... Etan nik esaten una, baino oso antzeko jokalia. Ona, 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 ona. Ona, ona. Hoi izan da, rebentatzea jokaldia. Bale. Ai, benetan. Bale. Bale, dut. Kontua da, a saber, nola kresto jarrieten ordenagailua ondo funtzionatzeko. Baina, bueno. Aurreatik askoz nahiago eta gehiagotan jolasten dut PS lauean ordenadorean baino. Hor, arazoa da, euskeratzen badut joku bat ezin ez duela sartu. Baino askoz nahiago eta askoz zerrexago egiten zait eta, bueno, ditu dago, no, eta... Ez que dukiet, denbora asko ordenadore oso eskasa eta orduan utzi nion jolasteari ordena horrean noizbait jolastu baet ezakitela. Eta ez naiz gauratzen horren utxe bertan. Eta Rumpus konsoletan bakarrikan zentratu nintzen. Eta orain oso raro egiten zait ordena horrean jolastu. Bo, gola, eh? Osa, errexeagoa, bueno, errexeagoa, probableagoa, errexeagoa baina, probableagoa da mobilean jolasten egotea ni, osea, ordenaren jolasten egotea baina. Ez bada joku.al bat, tal. Baina normalean, eta Twitchen konfigurazioa playan, ba, nabarmen kierrexagoa da, porque, basicamente, ez ez du, ez errasko ikin behar. Vale.
Gaina esperimentatzen zalea ere banaiz. Guai, erronka burutua. Hori, esperimentatzean zalea banaiz, eta orduan aldatzen ditut gozak pila bat. Horten horrean. Bale. Pues hau bukatu dut. Behiratuko et bazpada berdin jarraitzen dula ondo, vale? Vale? Momentuz... Momentuz bai. Así que berriz, bultatuko nizuna, zan, vale? Pues, a ver, amaitu txapelketa. Eta lortuta agertzen da, vale? Orduan orain Pazifikoko liga jolastuko dut. Berriz hasi. Hasi berria. Hasi partida. Roiaokak ikustea interesgarria. Ba, bueno, ni normalen, oza, txapelketa errealetan hori begiratzen oso, oso, oso zalea naiz, baina. Baina hemen gaina ezakizula ezerrez taldetaz, eta, bueno, ezakizula ezerrez, eske ez ba, estadistikak ez balin baude, pues, esango jazu. Baina, bueno. A ver, nik hemen... Igual despistatu zikin bat naiz, baina ezagitzen den erronka. Ezagitzen den erronka eta irudia, orduan pixkat zaila izan barko luke. Erronkak, baina ezagitzen den. Osa, ideik ez. Oh! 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 Hori izan... Hori izan... Ez dakit guztiz, baino bastante gertu zen hori esan. Esan duten egora horretatik. Atezainari jo eta... Bai, hori izan guztiz. Atezainari jo eta gero beste batek gertutik tiro gola... Osa, tiro errexeain eta gola esorik. Bale, bat beteta irutik, vale? Orduan gerta daiteke erronka gola izatea, vale? Osea, hiru gol sartzea. Uf, ze falloa. Wow, y libra una izan da. Vale. Joder. Oso graciosa da. Kriston sarrera erasokorrak ite ditu dela. Eta iten, oza, ite ditu dela behi guakarrik ez, oza, bat, zan nik ere. Eta, berdin du. Joder, benetan. Berando ahí habían. Oh, joder. Barba. A ver, bigarren markatzen duen. Jo, ba, ezagitzen den erronka, eh? Osa, bat, behin indet. Bale, baina ezagitzen den.
Vale. Pues bigarrena markatu dit. Hirugarren gola da, así que ez dakit zehazki zein dan erronka. Me voy al diciendo, diruenez. Gero, pues, oain ez banaiz gogoratzen, partida bukatzean, bideoa ikusten edo, saiatuko naiz fijatzen, a ber, nun agertzen dian erronkak. Ai! Zen, es que está aquí. Ah. Ba, pentsatu, areatik kanpoko gola, baina hau areatik kanpotik, osea area kanpotik bota, eta? Bai? Bueno, mugan. Ba, eskezakit. Osea, idearik ez egia esan. Se mosqueó. Vale, va guay, va. Joder. A ver, va. Vale. Va. Hoy no. Liga, Oceanía Coligan, está. Au, Bukatu Tagero. Usted y Gober con Upela. Maliaia, bueno, zeltasuna. Gua, ez naiz iritsi behar. Ez naiz iritsi behar. Zepena. Zepena. A ber, berez nahiko divertigarri izan behar da jolaztea. Super ezakitzer horien kontrola eukita. Baina... Oraindik falta zaitu horterako. Vale.
Tú conoces Urrengwan. Bueno, es nice de llevar porque ya mucho el nada. Bueno, igual ve, ¿eh? Es. Ya tú ver nice. Tocaste Titanea, Nori. Super tiro, Ori. Un ojo. Vale. Bueno, vale, gola Sartuet. Baño esta, nickname un beso la Sartu. Sea, super tiro a esa kid, no la dirección a tu Gardan. Tauri casi neyot. Zen lehen bota dut super tiro bat, eta junda kanpora. Mio kanpora, kanpora. Osea, alboko marratik, sabes? Osea, ez da bat ere tiro hona izan. Vale. Pues hemen... El elemona, tal... Bueno, claro, es que... Ya. Lehenengo partida eta 8 gol sartuta. Claro, ni que saquite nada. Aún no la diruines. Dijo antes desbloqueatzen fase K. Edo horrela. Ni que saquite beste lekutara juten. Zen, bueno. O sea, ni ez nuke esango futbolaren erreferentetako bat danik. Mina adibidez, Europa edo Ego Amerikara iristean, da igual, hobeagoak dira. Orduan igual, zeltasun berdinarekin, ez dakite. Igual, zeltasun berdinarekin, maila altuago dakate. Osa, logikoa irudituko litzake, orain, ez dakit nola izango da. Vale, berriz ez naiz fijatu, ondo. Partiako erronka, bat, baino, osa, ideik ez. Vale. Bari, ba, berez, zailtasun ego beharko nuke, baino, guztokit. Igual... Bueno, claro, estatu batuak edo jolasten malen bat. Osea... Ipar Amerika edo dan alakoa. Pues igual... Komprobatu Ai, ze pena. Oi, ez dut pasea ez dut ondoin. Ah, se pen... No... Bueno, baliteke. Bai, barrua. Ah, mira, orain dakat, fijatu naiteke. Orain daukat berriro mega tiroa. Oh, gola. Vale. Oain.
Sí, izango figurenoak adan behira. Eske, ezakit. Osa, ez zait iruditzen, ez zait agertzen ezer oso oso nabarmena norabidea markatzen duna. Orduan ez daukat ez barri. Ah, ze pena. Joe, bueno, libratu dute, baino horre onda aukera bat. Ai, ze hor bat. Ah. Kateatu ditut hainbat akats eta libratu naiz eta faliatu dugola. Me berez ez nintzen libratu behar edo sartu behar nuen. A ver. Izan daiteke, aukera bat. Bai, ah, ez. Bueno. Bai, bai. Vale, partida hontako erronka ez daukat oso argi lortuko eten. Vale. Joder. Vale. Hondo. El campora. Oh. Ba. Sentsazioa neukan oso kanpora zihoala. Así que guay. Joder. Hor korner bat lortu izan baino, ez nula ezer lortuko kornerrakin, baino oso guai hongo zen. Vale. Pues aurreagoaz. Kamen, o sea, gol gutxi o tal. Vale. Bi partidu jolas ditut.
Ezeten aulertzen da zergatikan nian zazpi partidu, bost talde egonda, osea, berez zortzi izan barko lirateke. Ba, bueno, ba, bale. Bi partidu jolaz ditut, biak iraz ditut. Errez. Osea, ez luke uki beharko zeltasun handia direko. Honek. Egia esan gehiago da familiarizatzen juteko aukera bat zerbait oso emozionantea baino. Jo, ez epena, bale, hor eman diot oso nabarmenki. Ai, ez naiz iritsi behar. Ez naiz iritsi behar, ez epena. Eman diot oso nabarmenki porteroari eta eta ikusi da ezin zela ken. A ber. Ai, ze pena. Ulertzaten agatik partidako erronka da ulertzen duten agatik partidako erronka da ehuneko hirurogeia edukitzea baloiaren jabetza. Ulertzeten agatik, eh? Eta nina pixkat limitean. Limitean eta ez, osea, limitean eta gainera galtzen esango nuke eskezakit jartzen dut berroita masi, laroita masi, esan. Laroita masi ez dut uste. Zain. Jode, ukitze ditu posesio erlatibok iluzeak. Zagit. Aize pena. Jode, eta pixkanaka jisten di joa, eh? Bale, barrua di joa. Egia esan izakit posibilitate handirik dakadan erronka honetan. Vale, barrua. Zango nuke nagola berroita mezortzen eta iruro gehia. Baina oso zaila.
Joder, pixka frustrantea jotzea denbora ostean postean kontra, no denbora ostean, jotzea horren bestetan postean kontra. Ahí es. ¿O no? Benetan, benetan hori sartuko jatzu. Bolo. Curiosa, espero no la encontrar. Nahiko, o sea, nahiko tiro sartu ditu dela beste gauza hori daukadanean gainean. Ahí. Dana delako batik tiroak errespetea bilbidu, dirubenez. Bai. Ba, ez dut lortuko. Erronka. Baina, bueno, aurrera goaz. Bueno, aurrera goaz, liga, eh? Baina, zenet... Partido gehi ere ez eta... Nik esan nuke, saiatu beharko nintzateke... partida hau... Osea, bukatzen liga hau... Eta horrela... Joder... eta horrela horrengoan... ja... Maila aldaketakin... Azten ez? Bale, hemen nao... Hirugarren jardunaldian... Eta... lehenengo... Bale... Hemen, bale, hemen zazpi jartzen du eta garbi hasite. Bale, pues jarraituko dut. Vale, orduan. A ver, igualko orain berriro, pixkoak. Bai, bai, ematen du musika.
Ah. Joder, Benetan. ¿Y? ¿Se están Sarrera quedó? Ez daukat oso argi. Joder. Wow, zer tengoet. Ez bai sartzen hau. Ba. Ya, me ya recuperatua, bai. Ay, este. Oh, se pena. Bastante ichura en el secán. Vale, vaya está. Baina aurreratu naiz, berriz, eta listo. Orain dela gutxi probatu nun. Ez naiz gogatzen ureitzen zen jokoa. Bueno, gambare ez dakit zer. Basikamente da txandakako futbol joku bat, osea modu kutre baten esateko Fire Emblem futbolean.
eta gustatzen zaila iruditzen baita ere. Bueno, igual oitza da, baina zaila iruditzen jokaldiak eraikitza eta hori. Osa, oso gauza gutxiteko gai sentitzen nintzen. Zen denbora guztian, pues, nola txendakan, pues, beti aurkariak zeukan zerbait egiteko eta pixka errolio iruditzen. Orduan, ez nintzen gehiagi dibertitu. Hola zen. Eta hau probatzear nengola horretaz gobratu naiz. Osea, zen estetikoki biak diaola ez bereziki serioak eta futbolekoak ere. Baina, hemen egia esan, desiente hobeto denez, pasatzen, igual da baita ere ordu gehiago jolaz dutelako, esan nahi. Grabaketa bat eta bestien artea azkenean hemen sartu ditut ordu batzuk, eh? Baina, eta bestean, pues, jolastu nun, ez dakit, ordu bat, olako zerbait. Eta igual, gehiago jolastuta, pues, grazia gehiago daka. Baita ere, sartzen zehalako gehiago rolloan, eta... Eman behar diot, beste aukera bat, Leicester. Benetan faliatu dut hori? Osea, benetan faliatu dut hori, benetan klip bat egiteko modukoa. Osea, klip bat egiteko modukoa, porque es que oso fuerte da. Nei es que txendakako joku horiek asko usten zaizkit. Eta Wargroove eta mobide horiek, bai. Nere haurtzaroa, bueno, haurtzaroa ez nere bezero ekartzi dute. Gogora. Vale. Pues ya está, hau pasata. Hemen gol tonto batzu jaso ditut. Beste guaina asko gutxiago, desde luego, baina, bueno, aurrea, rengoa, eta dizen bagarren di joan. Ah, joder, igual hori da. Ah, ez daka zentur. Ez badaka zentzua. Badaka zentzua, ez dia bi buelta, buelta bakarra. Eta sortzi talde dia, eta zazpikau. Bale, hola bai daka zentzua. Bale, pilot. Lau jardunaldi inditut, eta zazpidia. Hau zer duan. Hombre, ordua ez da munduko berena. Baina jolastuko dut. Nik uste bukatu arte. Eta ber. Baina bosgarrena. Ez, bosgarren jardunaldia. Ba hori, jandakako joku horiek oso gogoko ditut. Osa, ez ez bideo joku gehi egitara jolastu lakoa, baino pues nerabetan jolasten genitun mai jokuak eta horrelako gauzak hartzizkete
Hor eta gusten zit. Kao, nire asunta bideo joku ekin da. Ez dauzkadan ez lagun gehiagi bideo joku zaleak. Eta dauzkadanak ez dia guztiz nere antzeko, osea ez dituzte nere antzeko gustoak, agian bai partzialki, baina ez guztiz. Pues ez daukat erreferentzia gehiegi bideojokuen Ez daukat referentzia gehiagi bide jokoen inguruan. Eta ni noa esploratzen. Eta orduan nahi bidez, gustatzen zait txendakako rolio hori, baina nula ez dituten lagun asko hori atxe egin duten, maz daukaten ezakatu zet lagunik. Hori atxe egin duna, Ba, ezin dut inorekin komentatu. Eta hori ezin dut inorekin komentatu, pues, noa deskurritzen jokoak, pues mantxotan ere kabuz. Zaletasun asko ekin pasaren zait hori, eta orduan gertaren zait gauza bat bastante kuriosoa. Eta joku bat igual, super ezezaguna edo super gaizki ikusiago edo super marginala, baina niretzako por lo que sea berezia bada, pues de igual gero daude joku batzuk super ezagunak, super tal, baina ez badia iritsi nire ganak, ba ez ditut, osea ez dituko ez balia bezala diala. Vale. Hoy pasa zitzen, le lengua aldiz pasa zitzenean hori izan zen, musikarekin. Zen ez duten zuten irratia, kasualitate, bastante gauza txungoa zen zuten irratia. Irratxeiak egin ditu danean, eta asko usten zeidanean irratia, baina, ez dut gehi egin zuten. Bueno, online, la, ba, bidea egiten torla bai. Edo podcastak, baina... Ez naiz jartzen etxean irratian zuten, normalean. Gehiago da, garraiorako, torlako gauztara, edo bidea egitarako torla. Pues hori, ez nuen zuten irratia, eta orduan, pues ez ban nintzen ateratzen edo horrela, eta ni ez nez gehiagi ateratzen orain, lehen bai, baina orain ez. Pues ez nintzen enteratzen ze abestizte den modan. Eta etxean egoten nintzen, eta igual ezagutzen nun ezakizergatik grupon marginal bat. Baina grupon marginal bat, rollo, osea, bere kuadriakoek ere ezakidela existitzen dela. Zen... Pues interneten aurkitzea horrelako, soulsik eta horrelakotan... Joder, aljor batzuk... Eta hori... Eta gertzen zitzean, pues igual... Ezagutzen ditula... taldekiden kuadriakoek existitzen zela etzakiten taldeak, eta gero superfamatu azteanak enditun ezagutzen, pues porque no lehen entzuten irratia, pues ez zian nigan nahi listen. Eta hori, beti gertu dezadet, hori. Arlo ezberdinetan, baino beti.
Madre men. Vale, hondo. Tardan, ez hau zetenea norbait bideo jokutara jolazte una ilusionatu iten naiz. Baina, gero, normalean, igual ez ditugu konpartitzen jokuak, igual ez da bat. Eta orduan pixka, me, da. Puf, hori oso zaurren egon da. Bai naiz gusto hartzen joko ni, egia zen. Osa, ez nago jokaldi milagro, osa, marabilosoak egiten. Baino, baina gustoa jokatzen den jokoa, bai. Ah, bai, hor, jo, eske, jakin behar dezu, zenbat aguantatu dezakezun. Eta hori batzutan zaila da. Zen, ez dizute usten asko tiratzen, eh? Osa, demora asko bazaz bakarrik horrika paserik ingabe tezerrez, zitun datoz, atzetik. Vale, o sea que bat gehiago, egoain behiratuko eta ber jarraitzen duen ondo asuntuak. Ez que pixka traumatizatu ageliko naiz, lehen. Jo, bi aldiz, eh? O sea, bi aldiz eta bi aldiz gaizki. Vale, pues badijoa aurrea. Así que jarraitukoet. Orain, zait, ez naiz fijatu zein tokatzen zaiten. Vale, tokatzen zait. Indonesia, ados. Benetan, orain, hasten da azkar eta etzen nukete sinistuko zenbat kostatu zaiten aste lehengo partida astea zen hasierako pantalla ez nekin nola pasatu behar zen eta jaleo bat montatu bastante importantea. Bale, pentsatzen nago, agian ez, eh? Baina pentsatzen nago, eske ez gehiago esploratu hori, igual gehiago esploratu berron. O, zepena hori sartza oso guaia izango zen. Pentsatzen nago, agian desblokeoak ez diala, txapelketak irabazten zuzenean, baizik eta, ba, lortze dituzun puntu edo ez dakitzero, osea, erronka gaindituta, 500 emate dizkizu, 500, lo que sea, ez dakit zer dian, 500, da nahelakoa.
Pues litekeena da hoiekin desblokeatzea gauzak. Que claro, lógicamente, txapelketak irabazten eta erronka gainditzen eta guzteri, pues, gehiago dituzu. Osea, zene, bai, lotura bat badu, baino, agian, txapelketak irabaztea beha baino, oh, buah, buah, hombre, liga no son dos galditu behar naiz, fijos, es net, igual ya aseguro, ezakit, igual ya, ez da izan magarren posto aseguro dut akat. Egia esan lorpen dezente nago lortzen. Osea... Gau, nola... Estimea gutxi jolasteten... Igual ez nago dituta. Eta igual estimen beti hola da. O se pena verando, verando. Vale, a dos, a dos. Nik, esango nuke, es que duda dakat, duda dakat. Baina, esango nuke, osea, momentuz irabazten nahi dan teoria da. Super tiro horren norabidea zehazten dula zure gorputzak. Osea, jokalaria nora dagoen begira, pues ara botako dula. Ze sobran zegoen hori. Benetan. Benetan. Vale. Pues erronka idearik ez, beti bezala eta irudia, baino Baina hor geldituko ia. Bai. Vale. Joder, gaizki. Oh. Ona izan da, oi? Zuzenet, leku egokian. Ba, igual lurruti egi, eh? Ja, igual... Hori ez daukat oso garri. Baina igual... Botoia, geroz eta denbora gehiago... Geroz eta denbora gehiago sakatu.
Pues orduan eta indar gehiago dauka edo lako zerbait. Joder. Justo, justo egon da hor. Baina... Bene... Ai, ama. Vale, men, or, a ver, vale, a dos. ¡Ah! Es... Yeah. ¡Oh! Bueno. Joder, a ver, gauza bada lasai egotea. Iraz eta katelako partida eta beste bada. Dia baten ez zaizu magol sartza. Vale, bat gehiago, uste hau zela bosgarrena, uste, ez seigarrena, horrek esan nahi du, azken partidua gelditzen zaitela, osake arazori gabe, eta azken partidua eta gero bukatzen da. Eta segurazki... A ver... Ez dutela ukitzen... Non da, asuntu hau... Bale, bai, eta hori, azken partiduarekin... Hori, bai, azken partiduarekin utzikoet. Ja... gorkoz. Oh. Bueno, igual ikusiko et osea bukatu horretik, igual ikusiko et Vale, ea ze desblokeatu eten, ea ze ez duten desblokeatu eta mobi da guzti hori. Vale. Pues partidako erronka bain metrotan dago. Eta zein ditut.
Eta amabos, ez, nik uste eta amabos jartu lor, amabos dira, bale? Guain, zer? Ah, pues igual korrika ibiltzea, eh? Igual korrika ibiltzea. Zene, hona izlen behiratzen, ose, hona izlen pentsatzen, ea, zan? Pasean, osea, pasen distantzia edo horlako zerbait. Eta... Oh! Benetan, benetan. Ez ba, ezakite, korriko ibiltzean, porque ibilinez denbora bat, eta... Joe, eukieta aukera bat bastante importantea. Eta ezet lortu. Ezet lortu. Guau, haizean mierda indute. Guau, ez dut uste, eh? Ez dut uste gaindituko etenik erronka. Bueno, bai, ustaket. Uf. Nago. Nago. Frakaso bat izaten partiduan. Eta sartu medete gol bat. Liatingo jate. Baina eske nago superzentratua. Nago superzentratua metroen movida honetan. Ai! Joder, porteroi ezin kentzea ez dabiltzanean ez zertan. Bueno, itxen hori igual. Egi esan ez dakit zein dian horren inguruko legeak. Baina hori futbolen egin baiteke ez dakitela seguru, eh? Mierda bada ezin egitea hemen. Oh. Bueno, ez eta gain ditu behar, porque eske ez dakit oso ondo, osea, jakingo banu, pues igual ingo nuke, baina eske ez... Izan daiteke korrika egitea, baina eske ez nago seguru. Zein dan, helburua. Buah! Benetan esatei azu... Ez ki faltazitza da nahia, eh? Benetan. Venga, ya está.
Ya está. Vas para acá. Está listo. Bueno, pues ya está. Esta es la que escatular. Vale. Pues ir a 10, liga. Espero que te quede muy bien. Joder, es que diferencias son día de ayer. Ni que es nekin, baina aspaldi zegoen erakia. Eta mikroestatuena, Asiaka, Iparamerika, Afrikaka, South America, vale, nola? Horrek molatu behar du. Bale, oain... Bueno, a ver. Poca historia. Vale. A ver. Honien mango jot. Ikusteko... Eba, hau aukera guaia da, Pena da, ez dirudila, osea, izango dira... Joder. Izango dira segurazki partidoak oso... aislatuak. Vale. Pues ni brontzezko ligan nau, dirubinez. Normal irutzaitela, Baina... Bale, eta ez dakit oso ondo... Zerbait desblokeatu eden. Ah, ez, hau ez. Man barnien ondokaria, segurazki. Bai, hau da. Beste rollo eskaxole. A ver, hemen. Vale, hori da. Eta hemen. Zozer. Hemen jartzen du, bale. A ber, behiratu berret, Argentina, a ber. Ego Amerikako kopa profesional zailtasunarekin. Bale, osea, que desblokeatzeko inbarretena da. Bale, maila altuak lortu. Bueno, maila altuetan, jaz, bale. Bueno, profesional ezakit. A ver, hemen agertzen. Vale, hasi berria, amateurra, profesionala, eta mitoa. Vale. Bueno,
Pues a ver, pixkanaka. Pues abizten da, guztia. Guztia daudela azkenengo pantalla, ez nao, seguro. Ba, guztian da guztia, meul naiz rato bat, batzutan fallidok eta batzutan ondo. Eta hori, ba, joku guaia da, egia esan, eta ez da beste munduko ezer, baino ondo pasatu et. Eta ondo pasatu et, maila oso da, joan, oza, imaginatzen dut, desafio handiagoa denean eta guztori, pues hori, interesgarri izango gala, hobeto pasako zula, dana delakoa. Eta hor dun, pues guai, gaina hori euskeraz dago, gogorarazten dizuet, hori, gamerauntziaren, joder, Instagram ez, gamerauntziaren telegramean ikusiet, eta ez naiz gogoratzen orain, a ber, hori da, gamerauntziaren telegraman ikusiet, eta itzulpena oianguren .cometik deskargatuet. Eta, bueno, bastante simplea. Página horretan, no, ianguren.comen jartzen du nola egin. Eta, bueno, bastante simplea intzaitegia esan. Prozesua, eta, bueno, bari, pues, urrengo gunetan ere jolastuko ez, saiatuko naiz alik eta gauza gehien desblokeatzen, eta esperet gustatu izana, urrengoetan saiatuko naiz, ordu beagoetan, eta lehen saiakeran egiten ondo, zen hau hirugarrena izan da. Hirugarren, osea, lehenengo saiakeran gauzatu failatu, bigarren saiakeran beste batek, eta hirugarrenean uste ja, dena ondo jundala, eta ondo jun balin bada, pues, osea, bihar oraindik ikusi bezakezue da ondo jundala, bale? Eta hori. Nahi balin badezue nire aurka jolastu, esperoet oso onak ez izatea, hori, ekin ta ekin, naiz? Steamen, PS lauaren, bueno, PS lauen ere ekin ta ekin bezala aurkina zakezue, eta bueno, praktikamente jolasten duten leku gehienetan ekin ta ekin naiz. Osa, ez da oso zaila. Eta hori, pues, hemen utzikoet, eta hori, urren arte, pues, ondo izan. Agur!